2 egun bakarrik dira. Baina ni egongo banintz bezala, Dirua mai gainean dago. Bale. Zerbait pasatzen bada, deitu aitari. Bale, ama. Bueno, ez. Deitu 112ra. Bale, bai, venga. Agur. Zure galdera erantzunez, bai, kontzertura joango naiz. Sekretua dauka gordeta, lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Bauera, ikusiko duzu, nondik datorren, ezetzen gainbera, joan ureka, erronka berriak. Ezetzen gainbera, joan ureka, erronka berriak. Lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Power up! Eta azkenean, zenbat sarrera saldu dira. Desente, baina pare bat gorde dizkizuet espada. Ai, zure anaia rokizar bat da orain. Zi guapa. Dimoi, relax, normala. Zer ari da? Josu, kenairekin? Movida arraroren batean dabiltza fijo. Josu, ez dut uste. Edo igual bai, hori jakin barko genuke. Eta nola? Beti dago moduren bat gauzak lortzeko, norberak nahi badu. Badakizu zer nahi dizudan esan. Zer esan du? Azken aldian, ideia txarrak ematen dizkit bakarrik. Aizu, bi hauek zertan dabiltzan jakin ezakegu zure boterekin, ezta? Ez. Adibidez, ez. Ideia bat da bakarrik txatore. Ideia bat da bakarrik txikia. Ideia txarra. Ideiarik txarrena. Baina ez da pentsatu ere. Zer? Laguntxo berri bat daukazuela? Zer? Ah, eta gainera ez du onartuko. Nik, joaraia, flipatu egiten dut zurekin. Nirekin? Eta zurekin zer? Orduan ez duzu onartuko kenairekin sekretuan gelditzen ari zarela? Eta zuek zer? Azken aldian nik gabe geratzen zarete? Zuzara ioiz etortzen ez dena planetara? Bara indakigu zer gaitek. Eze traizioa. Eta gainera kenairekin. Orain traidore bat naiz? Bai. Josu, lagundu! Bizitza luzea frikiari. Lazaitu gaitez. Zergatik ez dugu jorritz egiten kontzertua? Nik ez dakit joango naizen. Serio? Ez bazara nire Enebarren kontzertura etortzen, ez gara berriz ere lagunak izango, Josu? Zer?
Lasai, beti azten dira pizka bat berandu, emozioa emoteko. Etorriko da, fijo. Iritsi zara! Ze moduz, champion! Ondo. Eta zuek? Mentxe, You came along like a break in the clouds. Ba, ondo jotzen du. ja, eski agirre bat izatea ez da, txarra, ez? Zuk beti eskopeta kargatuta. But I didn't know just how hard I should try. Thought I could give you the words or a stuffing scar. Take up the finest of blues, but it don't seem right. Just gonna love you, love you, love you, love you, love you. I'm just gonna love you. Zer izan da hori? Ez dakit, baina zer ona. Baina zer? Glitch bat. Arazoak, babestu. Nora doa? Uste dut musika entzun nahi duela, Beto. Ba, gozo muere? Ez, utzi jozu. Musika sentitu beharra dauka. Just gonna love you, love you, love you, love you, love you. Just gonna love you, love you, love you, love you, love you. Meditazio berri bat da, oraintzo bertan hasi da probatzen. Time on fancy things, just love you, love you, love you, love you. I'm just gonna love you, love you, love you, love you, love you. Yeah. Ahí ba, dantza modernoko klaseak oso ondo etorri zaizkio. I'm just gonna love you, love you, love you, love you, love you. Ain't gonna say some words you'll never need or waste time on fancy things. Just love you, love you, love you, love you. I'm just gonna love you, love you, love you, love you, love you. Yeah. Aizue, guazeneko aktoreak apan daude! Beno, ikusten ari dira! Eta Harry Styles kanpoan dago baita! Bai, eta Mirkoles Adams! Zu, sagutxo! Horiek ez dira guazenekoak, bikatu marruzkan dira. Ba, niri berdin sonatzen didate. Hau zer izan da? Egunerokoaren gatik? Inar, kontua da... Mi esker. Mi esker. Jode, ona montatu diosune bari, Ni ez. Araia, zergatik egin duzu hori? Josu, zure plaketan sartu zaitezke? Venga, ni bano. Bueno, ni gauzak txukuntzera noa. Zer gertatu da? Norbait arkadaren boterak erabiltzen ari da. Eta arrastoren bat eduki dezaken pertsona bakarra ezagutzen dut. Jauna! Kaixo, Araia Agirre, zalantza handi bat daukat, zergaitik? Moztuaria, kenaik botereak dauzka. Ez da erabiltzaile berririk agertu, zergatik galdetzen duzu? Kontzertu batean nengoen, eta... Musika! Oraindik gogoratzen naiz garai bateko nire taldearekin. Utzia baten otsoa kontatzeari. Ematen zuen norbait botereak erabiltzen ari zera istripuak sortzeko, eta nik...
nuen ezer egin. Orduan ez didazu ezer kontatu behar, Araia Agirre. Ondo zaude? Zerbait nahi duzu, ura? Beraz, ezin hobeto zaude. Bai, Eta gaur ez zaizu ezer berezirik pasa. hori da. Orduan gaur ez dituzu zure botereak jendaurrean erabili. Zu hemen, beroa egiten du ez? Ez alduzu berorik? Hau da, gaur ez dituzu botereak erabili, inondik inora ere. Badakizu zer, orain nahi dutura. Minutu bat, gaur ez dituzu ezertarako erabili? Base arraroa, ez da? Ze normalean egunero erabiltzen dituzu botereak, jendaurrean, Ikastolara berandu zoazela, power up. Zure lagunek laguntza behar dutela, power up. Edo zein gauza dela, power up, power up, power up. Horrek teknikoki ez du kontatzen, ez? Pentsatzen dudana esango dizut. Uste dut bere botereak norbaitek erabili dituela. Jendaurrean, uste dut norbait beste batzuei laguntzen saiatu dela. Oker nago? Bale, aitortzen dut. Barbie pelikula asko gustatu zitzaidan. Orduan ez didazu ezer kontatu behar, Araia Agirre? Ez? Bueno, entrenamenduarekin hasiko gara? Berandutu egin zaigu. Jo, baina... Bainarik ez.